Haupa arratzaldeon, deprodizketan, da bueno, hemen geha gaur ere atzaldean. Atzo atzaldean kriston feila inun, gero kontuetu nintzen jolasatzala ikusten. Entrek partida borratu zitzitela eta berria sortzen da ze horrekin diskotuta lan nizuen pantaila hau. Eta barkamena eskatu ez lehenengo partida ez da ikusten, pena bat. Baina, bueno, aber gaur ez deten, egiten ez, gaur ez deten ingo akaz berdina. Ze konporatuko eta orantxe gainea. A ber, ondo ikusten dan. Eta bueno, pixka segitu ez, atzokoa, gogoratzen bazute aztiakin, txiferoin hasi gine. Lehenengo aldiz ibiltzen zela, bai, ikusten da. Lehenengo aldiz ibiltzen naizela zen, azti batekin. Eta bueno, aber ba. Eta, zuzen berdun, beti bezala komentarioak usti nahi dituzue Twitterretik, hashtag ProdigySouls erabilita. Eta bueno, hemen hau atzo gatu ginen tokian. Hor uste detzula merezi asko hori hartzea. Baina saltatu yengo eguan da. Ai, un gran fletxa ez ba. Ai, neuge golpe hartzen da. Dona pixka segitu, amendik, a ber. Atzo esan izuen bezala nahi dut iritsi. Kontu ze beste bat, torria eta. Nahi dut torreon de hierroa iritsi. Zean, magontzat magia zotzen ditun tipoa dago. Kontu ze. Ufa, asko kentzeute. Berez ez da amendik, Berez gomendatua juteko bidea ez da amendik. Baina amendik egingo dugu. Venga, ya. Ahí geziak, ez dauzkat. Bueno. Zerkin nengoet. A ber, horrela magia gotata. Ez. Vale, oen bai. Ez gauzo zaila asmatzea. Vale, hori bai. Vale, aber etortzen den hau handi hau. Ona da zona ontako jendea venenoa izateza aparte dala oskuro tipokoa, iuntasunekoa. Eta hoiei magiak lepo afektatzen die. Oso efektiboa da, magia hoientzat. Hor zerbait utzi. Kontuz. Vale. Vale, bosa utzi nuna... Ostia, bezuzta manditen honek. Bosa lehen utzi nuna zen, han goian dagona.
aurreko pertsonaiak irein ahaztu zitziten aite. Kontuz, hemen tximeleta. Vale. Tximeleta hori daude eta hori pozoina botatzen dure. A ber... Handago beste bat. Ez nahiz iristen fijatzea hori. Hor beste bat dago. Espiritu Oscuro solitario, bale, hau NPC bada. Gorra da, Distantzia manteni behar ditut. Kontuz. Gema de vida hartuko dut. Joder. Ai. Magiak hainbeste zitu gaztatu fletxak, deziak. Claro. Oin eukikot, bai, dirua zeukikot. Zea moguan, harimak esplotatzeko ditakoa. A ber, hemen eukikot... bakarra aukat. Ezen badian. Garen beno, berroi fletxa erosi argizu ditut. Hortaz jarriko ditut berrogei hauek. Eta guazen hemendik. Berez zona, zona haina ez juten ber baino zatik. Berez nivel altua haukin pasar dezu. Gertatzen da, magiak asko afektatzen diela. Eta horretik ez zaiten beste kostatzen. Baina berez nivel handia haukin pasar bertzen. Baina autorrekoa. Vale. Akatuta. Jode, gainagarren fletxa initzen botatzen. Bravo. Vale, a ver si... Antortxa soltatzitula, Mateo. Joder. Vale. Espatakin. Sakatzen dut. Zetik ez dit dispatzen. Karo. Vale. Hau. Hemendik endu.
alderantziz dagoela. Jode. Ospa. Eta hori, fuera. Hortaz, horrela, no. Baina inbadituko nau, naizela... zea. Gizaki forman ez naula, ez dakit. Bai, ez da, berez. Zabrokoan, bai, inbaditu egiten zin. Han, mago ura pila kostatu ziten arkatzea. Joder. Eta asmatu indet, Vale. Vale, hau jaso. Baina inbaditu inango nagoa. Musgo benez. Vale, arbolakin jolazen, hili behar naiz. Horrek, xe defendatu egiten hau. Txarrena hori da. Beak eskuda hola jarrita defenditu egiten. Ego eskuda, espata hola jarrita defenditu egiten. Ezin diot sartu honei espata honekin. Zona hau etzai gustatzen. Atake hori da ona, zeiteko. Disparatzeko. Horia. Beak erasotzen dunen kentze jau gehi. Zestera defenditu egiten du. Hau. Hor piskat. Ja defensiboa. Lanen jarri da. Jode. Vale, gastatu zaizkit. Venga, ya. Irutzen zet azkenengo amaikak azetarakatzen. Eta borroken bergetela. Venga, ya. Bizitza dauka pila bat.
da bera zea dalako bizitza dauka izugarri. Zeradiz mago ura aurrekoan topatu nuena, hona baino asko zeago dala, abantzatuagoa. Harei gehiago kentzen joan. Atake horiak kontu zilderokoak, gora botatze zaitu. Vale. Bain. Espatakin. Bi eskutara hartu. Kontuz. Metra bat. Ez. Ezkerrak hartzera iritsi nahi zen, bezala hildaneo. Vale. Vale, fijamana. Hortasun gora nola igotz laizket. Amendik. Hogera jongo naiz momentuaten. Magiak errekuperatzea. Ostia, 11.395. Nibelez igo beharko nuke. Bai, nibelez igotzea jongo naiz. Zerima asko diata. Vale. Hortaz. Magikoa nio gehiago. Nahi momentu zau iberkepet. Eta mesortzira. Bizitza jau. 2006 Ez. Eta gehiagatuko ez eski berranda iruta behatzi, 26 fletxa erotziko ditut. Eta guazen berriz egitzea. Amen. Segundaten itxoin, osoa behiratu horretea. Marabi. Hortaz, guazen aurra. Beti jotzeit, ez da izak. Hauen ez den magia gaztatuko, porque oso motela dira eta oso errezak dira katzeko.
jetxea hiela, disparak faiatu ez ditza. Lepo kentzen diet, ikusten. Armare de oskuridadeko daukabete, hola iuntasunak inda, eta horiei lepo kentzen diet. Bueno, honena da, anillo daukabete rekuperanaka. Zai egon. Ai, itxain. Jode. Vale, ematen du. Pareta invisible. Ze gero atzetik etorritzen zaizkitzu. Eta ez dute gauza asko egite. Baina nahiko molestua dira. Eta olako baten aurka borroka izanean, ba. Eta haure iuntasunekoa da eta horretik kentzen duten beste. Arregi esan hemen, gehien kosta zaitena da, inbasore hori zaitea, baina inbasore horren arazoa da bizitza asko daukala. Vale. Hale, musiko venenoz hori da, venenoa. Zeiteko, zekero zona venenoa nada honez. Hemen farmeatu zakezu musiko venenoz hori. Joder. Kontuz. Pixkat itxanen nengo dugu. Bizkozia aromatika da. Behituko eta tximeletaik, nahi, handago bat. Hori, zendatu bitartean, garbitzen jungo beha, gauza. Vale. Hori, akatuta. Bat hartu egin, godet. Bestela. Bestela bizitza erdia emango dugu. Jo, antortxatan aberaztuko naiz. Horrek uste ez duela zerraitan, beraz. Estera la mañana hau zer arma da. Badaukat hori jolaz hasieran eba dago. Hasiera zidan lortzen da. Toki batean. Vale, musiko venenosa. Vale, horrak ere bakit. Toki batetik sartu erdala hemen goitik. Eta tximeleta egiago bada ez etzen dut. Hemen kontu zibilidar ja, ze hor goian. A ber.
Joder. Hori, dago. Eta hor pasatzen zea, pero atzetik golpe emate izu. Harrapatu iten zu, eta... grazik ez dizu iten, ez? Zeneiko golpe fuerte ematen du. Hona izari de Montre ertatzen zen. Beti haman hiltzen da iezik. Ez du erasotzen? Epa. Mantxa aia izan da pozoñatik. Txakurra datorren. Kontuz. Akatuta. Mierda. Vale, punzan llamas hori da, gero zea pixteko. Hemen inguruan zan ba, hola toki batetik juten ziren jana. Por encima, que goia nengo zian. Ez dakit hau zeuru nola apurtzen zen. Bomba botata? Uste dauzketela ez bai, hiru dauzket. Epa. Bi dauzkat, besteak negra, incendiaren negra. Ez. Kera da bai, hori bai. Ordu nondi izan, amen. Igual, sin más, amendi salta, ¿verdad? Joder. Vale. En defensivo jarri da. Ez hor sartzea behak indar arriskutsua de cojones esaten da. Sartzen behar naiz ba. Zeiatu. Vale. Vale, bazpare. Vale, bien, frasco ez duza hobetzeko. Eta hemendik atera gara. Ba hortaz, ze hartu deu?
arma bat hartu du, ez? Ezagutzen. Ez... Bastardarez... Hau izara izkartu, na? Hona ez fijatuta. Kara hori baina pixua pila giotzen zait. Nahi harin ibiltzea. Eskibatzen ibiltzeko. Hemen hogera baleste dago, baina uste giltza baten bilakun behar gehala. Eta magia dauzkat, bueno, amasi dauzkat. Nahiko izen barko lukete. Baina kontu zili behar naiz. Ze... Intenta saltar. Baina putazenea da, ba. Balor baro ezartu behar gira. Eta horretarako giltza berde daude. Eta giltza hori lortzen zen, hemen aurra junda. Onda zona bat... Etxan hemendik, etzen beste... baina hortik ez dago. Giltza hau topatzen da hemendik junda. Baina honen hauek golpe bat ezakatzitutela. Eta hain daude bibide eskuitik eta eskerretik. Egon berge eskerretik. Giltza lortzeko. Egia. Egia. Baina uste, gogoratzen aizenez neko horreza zanakatzeko. Zean behintzat. Eskudakin. Vale, eskudakin tapatuta zinu. ¿Ves? Joder. Zeatik ez dizia bota. Milagroa. Bale, oin defendatzeko ez daukabeak. Bere, kontuz. Txarren hauria, zendatu egiten dala. Zeatik zintiot zehar rapatu atzetik. Barrankotik bota dezaket? Hau enagin hile izkenik.
Are, txarrena, magia gehatu naizela. Eta giltza da hola uste tamen. Baina inorrez da, perfecto. Kauen. Porzenia zeinai botatzeak. Guazen hogera piztea. Arror putada zan zendatu egiten dala. Eta karo, aurkariak eskugago jartzen dutenean magiak gutxi afektatzen diote. Hortaz hori... Olengo piztu hau. Eta honek nintzen. Zaten dut batez entzarratu dula hemen. Pete esan du. Pate. Bai. Esertzen geha. Eta... 7.000. Jonen berko berenuk. Tipa gema de bide batzuk, zegoen zona dauka peskat, hola, neko... Nazkarria. Txain, behiratu erdet. Reforzar... Hobetzen zeitu alizketen, bai. Hortaz honekin nibelak ioketut. Ez... Bakarrego izaket. Bizitza. Vale. Hemendik jola ezke baina besteatik uste juteo asko zotu zala ustet. Gran fletxa ez, fletxa normala. CD ematen dut League of Legendsekoa. Hortipa joan diten da. Lehenoko bezalako mongolitoak korretan ditzen da. Eta hemendik da toki bat kontu ziltzeko ze bat lehenoko hau da. Venga, ja.
Bale, bakin nondik. Ana. Kontuz, hostia, akatuen behar naiz. Bera bakarri eroi da. Egin behar nuena baita da urakatu ez dela pasatzeakoan bidetik, pozoina botatzen du. Koño. Bale, baina hemen altxatu iten zian, ze bat akatu behar dut. Eskeleta berrez altxaz daite, zen ustet. Ez banago diskoak, eta? Ez ikusten. Hilein da, baina denbora batera berpiztu ingo da. Hemen barruan daun bat akatzen detan arte. Eta hori hemen zegoen, hau. Bale, hain eskeletoak hilein daizke. Guazen kanpoa nahi banak egitea borroka. Arzu biti pasatzen azten da. Bara, hemen bai. Harimak ikusten nola maten dituzten. Irakurtu. Bai, hau bestatik irikitzen da. Eta hemendik uste juten dala... Non dago... Apurtu... Masa bat eman digute. Hori hemen bueltak erabiltzen da. A ber, nolako masa dan. Etxoen, zer da? Magiakin eskalatu iten du, ze gaina. Ezin dut erabiliz indarra berdu, baina bestela, magiakin eskalatu iten du. Hemendik ez da zer ez, gehiago, ez. Eta hortik itxita zeuna, bueno, itxita zeuna gero irikitzen dugu. Bai, hemen kontu zeri horria. Bale, bat ikututa barroina ateratzen dian. Bale. Bale. Pakean geldik egoten dianez, ala xutziketu.
Tamen garrantzitsua da hau akatzea. Bestela hor, eskeletoak. Zer noaino segitu behar dit. Nia iritsiko naiz, behai, jotzea. Hostia, tatu ze. Vale, komboan ere hori da magia bat eta... Joder... Vale... Magia kasteatzeko demoraik ez behar ematen. Vale, agatuta. Pentsatu. Zerbait zegoen. Ze hor bestela horiz badego akatzen barruko eskeleto guztiak zaitea. Sortuta dira. Eta ez tezo aurkitzen tipo hori. Bueno, hemen boss badao, hemen inguruen. Karo, bossea azkarri izteko, enberden da, amengo pasaizua ediki gero hemen barrutik etortzen. Handiak amaoz gatzaz esu. Zau ze usteu, errege dala, ala, korona egin. Kombustión, magia bat, zuzkoa. Baina uste piromantzia bat dala. Boitxoan. Lehenko garbitu ingo deu. Hau, zon hau. Perfecto. Ai, beste estuz bat. Eta bidea irekita. Engoetena da antortxa bat piztu, eta... Naiz eta antortxa gorde beharko nituzken beste toki bateko. Kontuz. Bueno, gezi nahiko. Txan, horra saltatu zaket. Gertu hili nahi zara. Hortaz, behiratzen joan. Oh, lanza de alma, noiz hartu du? Ah, egia, tipo kofrean da topa eguna usan, ni bai lanza bat ikusi dula. Ostra, inteligentzia berrogei. Honek pila bat kenduko du. Piromantzia, baina piromantzia bako berdeu, zea bat izatea, guantea. Hortaz, bosana sartuko naiz.
Amabi fletxa euskar. Hau erabilikot bat. Gomasei dauzka baina pila bat. Aber badan gutxenez NPC bat. Pelea destruir... gaina, puz. Txartxarra da, osea, dia eskeleto batzuk bueltak ebiltzen diena eta... Bat ema baldaun, por ze berde. Igual NPC hau amendiko lehizke? Bukatzeko. Koño, eta angoiko gauzaia. Euskal. Ondo nago, baina magia gutxi ezkat. Ara objetun bat baldaun magia errekuperatzeko. Hemen, ligeramente, hau da. Hierba de barra. Behitu berde hierba de barra hauek. Eta restablece hierba krepuskularre bi hauen nun farmeatzen dian behitu berde. Eta harakun. Ze haueko asko ukitzako menez ez. Bat erabilikot. A ber, gamaika eta magost, bueno, ondo, sartu lezkeu ja. Naiz eta neko porkuleroan boss hau eta korrika azken berdez. Ze ez da boss bat, boss asko dia. Honena batek enfokatzea da. Azkar. Bale, hori ustetik da. Eta hau ez da, bossa? Hau gazirako tipo batzu dira. Gero azten da, benetan bossa, oain hazi dira. Gurpilloiek, guzton azkarria dira. Eta eskeleto pila. Areako magia bat izango banu. Batipa peligrosoa dira gurpilak. Ez da bolsaia, da oso molestoa. Beste eskeleto atatzen dira. Peska diskutatu. Bizitza peska. Komenko litzake hau akatzaila bide nuzkio. Arroen aurrean dagoela. Atzera.
Magoantzat ez da bozon bat hau. Bat baina gehiago daudenak. Magoa hona izaten da batetik eskibatzeko. Burpillarek kenduko nuke bidetik. Hona izan ditzake. Vale, perfecto. Ai, zea jarrin behar inventarioan. Hierba krepuskularra. O hierba ambarra. Hartara erabilializateko hori izanen behar debetik, gain, soinean. Eta jakin baita nun farmeatzen da. Venga, enfokatu zak. Ostio, beti eskeleton bat enfokatzet. Oin. Listo. Vale, ba, oin dia eskeletoa banana katzen jutea. Kontuz. Magarreko xe pila bat, ja. Ba, horon poliki. Estás. Epa. Korrika pixatein. Amaikauzkat. Bomba amendi daukat. Vale, bat gutxio. Ez. Fallo bat inde, pentsatzetor, zehazola. Vale, bat gutxio. Buelta zehola. Eta etxo. Hemen entzerratuta ezintziak gau, hainbeste arerio. Handi haurek entzia paretik ona izan horitzak ez. Desentego golpe fuerte que mate justo. Ahora vea enfokatuta daukat mitartean. Vale. Fuera. Ez dakit zi hau apurtuzkeo zerbait egiten da, no? Zeuru boss hau badagola eran bat, haue debilitatu egiten dira. Zeuru nago, Hanon da. Vale. Ba, hierba zea hori, hanbar hori, behiratu horret. No farmeatzen den, o bestela, non erosten da. Erosi balaizke, farmeatu balaizke, farmeatu. Eta bestela, harimak farmeatu, eta gero erosi den da. Vale, bat gutxiago. Ja bi eren egin da. Kontuz. Harrapatuta gehiagatu gara. Distantzia mantentzea da truko. Vale. Dana aztatu zait.
Fletxa arma erabilikoet. Bat gutxiago. Hola, disparatuko jot. Fokus honan haukan. Hoi. Alba da, erazotzen nahi dala. Dispatu hartzaio, ez defenditzen nahi dala. Eskudoak pixkat mitigatu egiten dute. Merezea. Hor nahi hor akatzea. Nezita igual pixkat desaproetxatu. Ja batzuk ezpatakin hasi. Fuera bat. Eta gehatzen dira hau, eta hau, ja azkena dala usteto. Ale, azkena kritikoakin. Ez, takatu. Oen bai. Ale, bossa bukatuta. Bueno, ez da zaila boza, baina hoxe. Kontu zili bertzea eta bueltaka ondo jakin. Eskudu infanteria mandikoa, hoxe. Banaukan lehen hortik. Apurtu erizke. Bai. Akaza horrekin zoz egiten da, Guazen baurra. Hamendik uste toin, pozoinan tokita errotara jute ginela. Ez banao, biskatuta. Bai, han errota ikusten dut. Zerrez. Hor ez dait eskara bere zertarako. Hau da, zarrerat ez, esateko. Ja. Noa etorri zan, pozoinan tokira etorri zan. Bueno, eta hogera daula. Hau, Maiulako herreroan alaba da. Eta titanitak. Gero, lortzen dituzu harta infinitu hauzka. Honek erosteko. Eta bueno, hau da, asko dela adbersia izetena erretzen dizu hau eta aurkaria zaila hau dira. Pero fragmento titanitak oaina 10 dauzka, baina Maiula juntakoan infinito dauzkala usteta. Milagro hau zeantza da. Klerigo antzat. Eta maleficio. Eta hau zer da? Bale, baina hortako fedearei gota auki berdezu. Eta hori guk ez dauko. Ai, itxan. Bale. Maiula jungoa. Jaben etzai gustatzen hau Dark Souls biana jarri zutena. Denbora pasata orain di pozoina zeiten jutea. Etzait hori asko gustatzen.
Manjula jongo ja, 18.000 arima dauzkauta. Eta mira, oain hemen dago. Ez, ba, 10 dauzka. Zer raro. Pentsatzen infinito zeuzka. Eta ja objektu gehiago dauzka, ez? Bai. Ez magiakin, ez. Estokea erabil dezaket 115. Eta oango armak zenbat duka? Ze oango ara estoke tipokoa da. 75, ba, erosin berde. Vale. Gezia eta nola da, 83. Ero ez egitut. Berroi. Eta... hemen momentuz ezerrez. Eta ezin dut refortzatu. Eta hau da estokia erositen, ez? Bai. Pixkati egingoet. Total fragmento titanita hau pila dauzkat. Grande jaz dut gaztako baino. Beira, pasaia. 75 izatetik arma. Beira, 75 gehiago eta 14. Izango ala 109. Non dago? 109tik pasagea eukitzea 149 gehiago eta 14. Baina basea da zan lehenu 75 eta oin 150, hau da bikoitza. Espagetakin. Eta ataka berdina da, Bueno, hau ez berdina. Toa nivela igotzea. Agia. Mejorar frasko ez duz eta gaina hautzara erabili behar dugu. Frasko ez duza plus bi bihurtzen. Beraz, nibeliziga. Momentuz nahiko ia gauza guztiak hartzen nahi gara. Destreza pixkati... Koet... Inteligentzia ere bai... Inteligentzia bat ikoet. Eta bizitza bat. Destrezakin bat ipat... Armakin gehiago jotzeko, ze berdet, hori beharrezkoa dauket. Zeban behira, gehiago eta maust. Bueno, bat igo zait baina. Zerbe berrik ez. Aronek... Ezerrez. Eta katuak... Katuan etxean nuntzen... Amen. Hau ez da txarra zendatzeko. Ara egitzazkit interesatzen. Zer ez dago hemen zeiteko ez? Lapurtzeko edo ez. Hierba elan bar behiratu erret. Zehori eukitzakotan petzatzet honek eukiko gu. Bai. 1600. Joder. Ba, bai. Malos tiempos eta prezio jartzen maituen. Bandiko karra ba. Ba, ez iristen.
Ah, egazarra. Aurra jomerko dugu. Bai dela kosetxara. Hemen tipaten laguntza eskatuko zeurun zabar baldaun. Ze venenoak inda, neko toki porkuleroa. Eta jarkoet... Reduce y cura el veneno. Aber inbokatzeko norbait bada. Ah, kontrataque egin dit. Ok. Beldurra handi horrek emateit, horre desente jotzen zu. No, desente bintzen diot, Bazarra. Esplosio horre pillak entzen du. Zazpireun da berro eta marrarima. Haneko fletxa asko behar ditu izango ditutela egitu zaite. Hau guztia hau hartuko dugu, Hauki, eskura. Dale, guazen. Antortxa. Han pozoen duen gobea, baina, bueno. Piadra zen, Vale. Coño. Sai. Kantus. Ai, ez den mejoratu frasko ez duza. Zekutxik kentzen dit, ez? Hartu azkar. Zen pozoen du imana izta. Beste tokian tximeretak zaitea tokatuko zaite. Farmeatzea. Etzian hiru eskeleta. Ni bai ez izan da, Gertuko haueko la ditea da. Joder. Ui,
naiz, pixkanaka. Beste mago bat hemen. Hoi dira interneten hoi momentuan dabizten jendea. Alma debilitada dago zer dira. Henez goratzen. Eunda sortzik entzen dut espada. Eskeletoa entzen. Eta eskeletoan zat berez ez da ona estokea. Fragmento titaneta. Eske pozainana gorde beharko nuke. Eta aurrera segi. Hau, urrengo zuzenerako biharko pentsatzete ingotela farmeatuta etorriko naiz. Arima farmeatuko ditut eta erauziko ditut beste zehaiek. Hau, belar hauek eta hauek farmeatu ingo ditut. Hor tximeleta gakatzea da azken finean. Gero behiratu horko zehartze dituten ze atoa hostiain naiz. Eta ber, hola, goiti behituta zehartuetan. Aurre beharra daukat. Alma debilitada. Ah, bale. Arima konsigo. Hau zertzen. Dao. Amona haiekin. Iristen etzen gutxenez urrengo zera. Antortxa. Ah, bale. Bestea, headshot. Txengo naiz geldi arte. Bai. Ai. Eratu berdet, ajustes de control. Mando ana. Nik ez dut biltzen, ordena joaz, Mandoa biltzen dut. Ez daude opzioik sensibilitatea eta hauek. Benetan. Hau izango bazera. Sensibilidad es zona muerta da. Ba, bueno, hori aldatu erbe beste eran bat. Ba. Hierve el atardecer marchito. A ver.
Hau da. Bale, hortaz hemen farmeatu ditzak eta barioz usoz. Guztiak ez, hau ligeramente da, eta hau barioz da. Bueno, farmeako tokian bada. Agarro beran bat gertu da hon, eta hau kakatzen ibiltzu da. Hau emate dituzte hortaz, emakume hau. Vale. Az. Honek erropa mantinit. Baina, bueno, besteak eman baita esan nahi du hori dropeatu ezaketela. Erropa. Neska egin behar nun. Aurreko pertsonaiare gainan neska zen. Vale, hortaz. Nola irekitzen zen? Koño. Goian dauta interruptorea. Nahi nuen atajo hartu, salto egin da bainaz. Bertan egon naiz, baina ez dut ikusi. Bale, hau da. Hemen piztu eta horra joan eta akatu. Neko farmeatzeko neko toki hona. Hau ez apurtu behar, porque pozoina da hor barruan. Eta imaginatzen zu zertatzen da. Bale, hortaz. Ino haua. Beste gekoa saltatu ingo ez. Bueno, hartuko ez beste momentu batean. Alare bastoi hau ja ez dut gehiago mejoratuko ze ez denai. Ez denai errekurtsoak albergako gastatzen emitzea bastoi honek. Horraz, bide hau hemen dino joten zinean. Beste saltatu gorra, ze gero itzuleik ez dago. Bale. Kofrea dago, baina ero pozoengo tokitik itzuli behar. Baina nik erabilizaket hueson regreso bat. Piedra de veneno, resina de pino podrida. Bueno. Kaskar. Eta nera biblikoet. Azken hau era itzultzeko. Eta ero beste zona bate bat zean. Hau, hobeto esploratuko ez egunenik errota erretzen detenean. Horon pozoina ustez. Bati, asko ertetzea alatzen diola. Ez dute respawneatu. Bai. Bale, lehen guabok etortzea.
Ni rango handiago daukatela mate. Leheno, Dark Souls batean ondo zeona zen humanitateak, zenbat eta humanitate gehiago izan. Joder. Probabilitate gehiago zenun zeiteko. Gauza dropeatzeko. Eta ja momentu bat iristen zen, humanitate pila edukutzen ziu zen. Eta toki bateak juten ziren da adidez humanitateak zeiten ziu zen. Piedra magika. Farmeatze ziu zen. Humanitatea dira hemen pertson. Hau. Izena aldatu zieten, efige human. Eseri beharko nitzake zeiteko. Eta erre, hau. Bale, maiola jo beharko dugu. Eta gezi gehiago erosiko ditut, diruakin. Bo, alba nivel batiko, eta bestela geziak. Lehenik eta ningoet, bestela aztu ingo zegeta. Hemen frasko ez duzak gehibi dauzka. Bearer of seek lest this land. Bai, hola izkau. Hortaz, zeigokoet. Aprendizaje gokoet. Bai, ze lesti izango hirugarren zea. Hirugarren magia eta ranura berde. Bueno. Honekin laro eta magika. Ondo da. Vale. Eta aurre zeitzen jarraituko dugu. Jauzi egiten du. Oso azkarrak atzen duzu. Ostia. Zeina bota egit. Haulen bailena atakatu. Bea ez da iristen. Finali via. Suscopo la di spazio. Diga dos. Hango itiki. Joder. Magia horrek kendu egiten du, Vale, kontuz. Hau oso lentua da. Kakazarra. Ez dut ezer ikusten. Mendik eta horrena ez da irutzen zait hilda nagoela, hemen berteraik ez dago. Ez ez da. Hala, mendik eskuina zeon, baina... Bueno, harimazko nauzkan azik, alde hortatik. Bo, asko. Kontu zilinen ez toki hortan ze... Hemendik usteet ara hartatzen dezula, behira eta eskuina da bai, ara hartatzen dezu.
Itxen. Tipoi disparatu lehizkean, ez? No, espera. Vale. Bat gutxi. Oin ez ziren behar. Zona hau dago, inguru hau ona nahiko ondo. Zea gutxikin. Así que hemen txegongo naiz. Ez que oso lento da eta atzetik zehaitea oso erreza. Kontuz. Hemen bi tokitatik jure izkera ustet. Hemen dik? Eo handik. Posso neakin behar hitzen. Vale, pozo induen da behar. Bera bakarrik ilkoa. Bai, gula. Hola egiten dugu. Ja galtzi egiten ditu, pozoen bitea. Pare bat golpe. Eta hil da. Batzutan Dark Soulsen, batzutan ez ikisin berda Dark Soulsen inguruneakin jolasten, ez? Tia. Venga, gastorriai. Vale. Eta hor betik etortzen zea horra, baina horre ezin dezu zerrein. Bai egia, amena aztu zen. Banakin ez, zehose ikusiet eta pentsatu ez, baina hor zertzeon. Dau hau, perretxuko bat, pozoina gotatzen izun, pare eritxetan. Eta hamon goian bestea, bi hau kakatu egin goitu dut. Ondi dispartuzko, etzako eroitzen ez? Nola gotatzea ahora?
Ah, bale, hemendik. Naiz fiatzen horra aurra juten. Antortxat izango nuke gutxienez. Baina ez dakit horra aurran zer dagoen, ze oleizke kaira bat, eta paso. Haukin kontu zibilergea toki honetan asko aldolakoak. Vale. Hemen uste kofre bat zegoela. Olengo duzea lurrean daun. Hau. Hau, xente kentzen diot hau espatakina. Hora. Bueno, oso biunak ebadia. Baina estokeak uste eta hoi asko kentzen direla. Bale, ez da mimiko bat. Baina beste eriotza egoteko irutzen zait trampa dala. Bai. Antortxa batea. Ez da oso na sekretu, ez? Antortxa bateako hiltzeko ze arrisko pasatu. Eta hemen uste, hemen bosa da. Bai. Horta zengotena da. Hau zer da NPC-a? Frozen. Ez. Hemen digo ez dago NPC bat inbokatzeko zeik, ez? Gran fletxak zer dauzkat. Inbokatukat. Baina arte inokin egin dauken. Ez daukan ino horre inbokatuta. Eta gaina hemen pertsea bada, inbokatze, zea bada, etxai bada, eta usten daiko erreza ala zeitea, akatzea. Beraz hartu egonez. Kontu ziri behar naiz salto egiten duenean da. Eskibatzeko usten daiko erreza ala. Asko kentzun dula. Mago atentzat hau oso ona da. Motela indartsoa izango da, baina bueno. Urrutitik ondo jarteko. Eira, oso motela da. Epa, hor neu nire akatza izan da. Gehiei pasatu naiz. Piskat espazioa irabazi berdet. Vale. Epa. Otra, fetxa de alma izen da, ona izango litzateke
Zenbat eta arima gehiago izan zeuk, soinean, nik orain 1500 dauzkat. Zenbat eta gehiago izan, oindik eta gehiago kentzea. Hori neko, izan honetzek ez joku hori ematen izu ez. Nahi bazuk gehiago kendu, arriskatu behar dezu arima galtzea. Vale, salto indazala. Hau hartukoet. Eta fletxa almagin ze jarrituko dugu, Forteak lako ditut. Gara, estokeak intzen bat kentzea. Joder, estok askoz gehiago kentzea ez diot ba. Dane errazakin estokeakin. Enberno. Baina hor gora ezin da. Ez. Da erraza za. Zaizu eta hau erraza gozago. Vale. Ba, erlatiboki ez gaude oso urrutik. Oso urruti gaurko objektiboa betetzetik, Di bostak, 2 ordu ez dira. Ira non da, zukuten zeaneako, ero zaiteko. Hemen oain daude pare bat etzai ustez. Bata. Nire pertsona mongolitoa da, Atzea. Gaina magiak errekuperatzeko. Eseringo naiz. Maiola bilatuko ez. 16.000 euskatoen kontuantu naiz. Eta nivel ezio. Bizitzan pare bat. Bueno, hiru goitut. Esparat. Aprendizajeekin baina velocidade hechizo igotzen da. Azkarro espeleatzeko. Eta 4.600 gatzazkit. Beste bat ezin dakiko? Bai. Hau egoet. Estamina gehiago izateko. Hori ere importantea da. Eta... Bueno, gema de vida asko ez dauzka baina. Ne gustatzen zait, hemen zenbait tokita pasagabe utzi ditugu. Horieta itzultzea, pixkat indartsuago nagonean. Hau da, toki hontako indartsuago nagonean. Bai, botola pozo induta dator. Eta hile ingo da. Eta katu ino. Ez da zeatik aidan geski infokatzen. Lehen hori ikusi zute behai naukan fijatuta eta pareta egiz. Oingo gauza berdinen bat eta ber goikoa. Pozoinakin ze egiten den, itzen den. Una etorri. Hilda. Hemorragia mordoa afektatzen. Vale, guadazen berriz. Hombre, 11,
Prezuztua, zuri horrek eman diten. Albat, magiaik ez dut erabiliko. Vale. Bere helbe daiteke bakarrik, nitzat hobe. Hona zeiten zu? Vale, ya ziria gema de vida indartsuak ematen. Hauen arma ustet magiakin eskalatzen zuen azala. Gezia ura izan botatzen, ez? Borpila pasatzeko zaion da. Eta gero beste bat dago hemen, arkero. Hemen gon nahi zeuren ez magiakin iristen ezera. Eta erori egiten da. Eta besten bat ez zegoen. Uste bai ez, baina... bueno. Horra zeiko dugu. Jode. Kontu ze hemen beste bueltak abiltzen dian. Asesina ditako bat da buelta. Honekin uste eta igotzen dara. Zeri puzka ezkeo pozoina eroitzen da. Hala, hemen gogoratu kofreatzen zea dagoela, tipo bat, bez? Gero porkerin bat egongo da, hemen zeurenik. Pika. Ezin dut irabili. Eta dena bizte zerbait hartu dut. Ez. Etxizo berririk edo ez daukat, ez? Ez, lehenenko berdinak. Lau horiek. Piromantzia bat. Magia bat 40 eskatzen duena inteligentzia, beraz hori. Eta gaina bi uso garri euska hori pentsatzen bossetarako, eta zeizen mala, porque oso magia potentea da. Hau da, kontu zili beharrako.
Atazkatu iten ez, benen entxufatzen dietenean, kostatu itzen zaion nire pertsonai zeitea. Nola zau nuke, ekilibrua mantentzea, hortaz. Arra ekilibrua eta zer mejoratu ezaketa. Doan berri ziren berro. Bez? Gehatzen naiz. Hilda nao. Eta lehenoko harima uste galdu. Gehatzen ez atazkatuta ezela. Igual zona dunetarako komeni zea matea. Eskudua matea. Bueno, gauza dakit. Hau fuera. Eta ondo jartzen hasiko naiz. Horrela jarrikoet. Eskudoa jartzea honena. Bat aukeratzen dut. Naiz. Zetiko hau nada. Eo hau. Eta ez dago berazak. Da bat ipat hauengatik kubritzeko. Zauk egiten dizun. Bez? Oen golpe amate jo, eta denbora ematen dit. Alare. Joder. Azkarregia dira. Buldo hori guapo izango da, Veloz abiadura zeakin da ez. Hau dauzkaten armak uste lortu daitezkela. Eta hori lortu eta logo ez nago bezala, X-Menetako bezala. Joder. Ez da hilda nago. Gaina ez dian benen atzena. Espatakin jugonez eta listo. Besteare gaina pozoidua. Joder, kostata. Vale, guazen. Ja. Ahí ez dut azkena jarri. Joder, zertan nahi ez. Coño. No nahi hemen bera etorri.
dakit zeiten detan magoa izan da melee disparatzen. Distantzia mantendu beharrean. Eta pixua esan baukatze, notatzen dut makalago ezala hona bidela. Ka, 51. Por culo hartze eskuda. Fuera. Bastoi eman jarri bat. Ez. Eta... Hau, hilda nau. Harrapaten nau. Jode. Har nola egiten dut, Ez que hau di hain azkar... Bai, eskudoa jarri gertatu. Ze hain di azkarrak... Hauen magiakin urrutitik oso urrutitik ekatzen ditut. Ez dela... Ez dut ezerra errekuperatzen. Ataskatuta nago. Ez... Jo, behin lortuko pixkat behai eman. Dark Souls hola da. Askotan boss bat ikusi zutelen zer ez dakatueten, eta baina hemen ataskatzea parte tonto batean. Eta ezin avantzatu. Defendatu coño escudo jarrita. Vale. Garras de maniquí. Es arma. Non dago. CC. Fragmento de titanetak soltatzen dituzte, farmeatzeko ematen du zean. Melee ez egoteko, hostia. Sonare ez da bat ere ona, istua. Toma. Vale, bakatuta. Gema de bat. Ez dauzkat asko,
azkenean hartu dut ez? Bai, objetua. Hemen akatu naute beti. Eskaera inguruan. Eta ez eskudua berriz. Joder. Falta zen. Hilda. Ne bizitza gutxi naukan da zea. Kriston azka ematen diate tipo hauek. Izugarri azkarra dira. Berriz. Zentzu putaik ez zauken hor. Osea, defenditzen egon eta tipo galare join dit. Ez du zara hili berkot. Ez da giziatik nahi zen ez du zakain beste erabiltzen. Ah, bale, bat apurtzen badu ez da envenenatzen. Bale. Hemen jartzen naiz. Pozoen du eta listo. Laguntza eskatzeko inor ez da hongo ez. Joder. What? Noiztu izendatzea hau, No se veía tu padre tan malvado aún. Estos bat. Erori inda ez, bai. Ba. Hori erori inda. A ver. Eskarrela de gota, jode NPC bada. Al NPC honek mordoa lagunduko igual. Arlortzen eta Dark Souls ontan, partida ontan ez dut inor inbokatu pertsona NPC ez dana. Ez, eske, mele batek eta mago batek eta magoak urrutitik a placer esaten dana. Zeman dit? Garra banitun baino espada de maniki olago zerrik. Espada kurba de maniki. Destreza asko eskatzen du. Guazen gara.
Hau etxa dira. Hale, tankeatu. Ez, tankeatzen zu eta zu. Bere zu gehiago jentzen zu, armakin baina. Magoak. Etxizoak. Inventario. Hagoin beharra dago bestela, zona ontako boss finalan kontra oso zaila egiten da. Porque lurra venenoa izaten dut. Baina hemen, hobera badago. Baina horrela segituko dugu, ze NPC-a daukau, así que... Venga, hemen eurra matea. Zer demontra, ez ez du botatzen. Ara. Kontuz. Venga, Scarlet, hostia. Han beste baz... hemen beste bat dago. Hemen egurra. Last hit. Botako dugu. Hartara gero horiek ez dira agertzen. Frasco ez duz behar. Berak etxakoan eateko behar handik, baina bueno. Eatea nahi behar zen behar utzin goiago. Tuntuna da, pozonean zea izatik ari da. Golpeak ematen. Scarlet. Un gran flecha. Vale. Eta baina, ez dakit segituko dien. Kontuz, bera ere gabe. Garbitzea ona, gero bezala jauziten dut eta... Geziakin apurtzen da. Vale, ja gastatu inditut hoi. Oentzan, hemen dihun da. Aiatzen ditzen toki batea. Balkoi honta. Eta balkoi hontan, kanpotik ibili leizketen eta eskaeran tipua zon.
Eta hor beste NPC bat dago. Vale. Listo. Eta baina... Teago amendik irikitzen zen hori. Rai, el timido haure bokatuko dugu. Etorriko naiz. Shush. I'm on the door. Yeah, it's... What? I let you. Patu, ze gero komeni dago maiula jutea. Ez. Vale. What? That... Vale. We... That shit... God almighty. Ez que naiz guardatzen noa jesten nina. Objeto hartzea, egia. Eta hemen dina izen ezkio, horra. Jauzire izkeu. Baina hemendik ez dakit noa juten den. Zerbait egon behar du hor. Enemigo bat euteko sin más, hola. Ba, bueno. Objetura hartzea jongo naiz. Ez. Me cago en su puta madre, este ikusi lurran eserita zehola. Hogera bentsat piztu dut, ez? Uaa, kaka zarra. Vale, hemen hau, baina ja horrengo eran jongo naiz. Jo, este ikusi. Zeatik ez? What? Zipiztu ez dut, ba? Hogera ez? Ostio teman. Porque ikutu inberrizete hogera. Failorin baet. Ara, itxan zeundu bat. Venga, hostia, jetxiai. Zeo, arkeroak ebayan gaine por culo matan. Vale, hortaz, ongoikoa pozointzeko usted. Vale, mende bi hauiek akatzen zaituko naiz. Ona etorriko naiz.
Eta leheno ez erango du, pozuntu daia, eta listo. Azaltatzen duen zerbait. Ez da? Oazen. Berriz NPC-a zen goet, inbokatuko, ze pila launtzen eta. Wow. Vale, eskutatua. Vale, mentxe da. Ez, ba, gran fletxa alma gainitzen irutzen. Bia dispentsatua be inbogatu. Hil naiz gorago, bai, bat justu goiko pizuan. Coño, saluda eta tonteria egiten da. Guazen gora. Bai, txaina. Oh. Coño, lurran daola. Lanza plantinegra hau. Az magia ez dauka, Pentsatzen nu bat? Zer da? Oskuridad. Ah, vale. Bueno, bai, oskuridad dauka eta hortaz eskalatzen duzeakin. Gure inteligentzia eta fedeakin. Hau erreta da. Ez detela piztu. Ez. Baina normala izan naiz ez detela piztu. Scarlet. Hemendik egiten maitu asko zuetu. Ahí. Hartaz gertuko biak egin da. Eta hirugarren nagoengo dugu. Harta goian borrokatu berrikaz. Managin trampa uzela, así que aprovechatu.
Kontuz, Hemen txakatu nahi dut. Ni baina tontoa naiz. Apurtu iten dira, eta buelta osoa ematen. Vale, hauen bukatu arte zain honen. Zer hori da? Beste hau da bide, zea puzkatzen. Ja, guazen gara. Hor da uste boss finala, ez? Bai, boss finala hemen dago, zona ontako, eta gero hortik ja Torreon de Hierroa jute ja. Gaurko objetiboa dana, así que arkero ere porkulo hartzeuka. Hortik badaude gauzak hartzeko eta esploratzeko, baina bueno, paso. Beti nihon berra horretik, Baina hemen eskuineta dago, Bale, hauek fizikoak afektatzen dio asko. Bien, hierba hauetako bat, ondo torko zaten aburretan. Ze garrantzitsua dan pertsona bezala eotea eta ez ueko bezala, zona honetan. Eta hori izango da NPC-a ustet, bai Bufon Tomas. Zean aurka borrokaiteko. Bosan aurka iteko. Gema edegira bat. Vale. Arte ez esaten da bezala, que no quede nadie. Gaur dana pozoina dago. Baina objetun bat uste bat zegoela hartzeko. Cago en 10. Eta venenoan aurka. Ni armat hartu berkoet. Pozoina pozoi pasarte, zai egon. Venga. Eta uste tamen, piedra de farro zagaziola, baina ez nuela gaztatu berze timoa zalako. Obentzete nuela aurkitzen zea. Kontuz. Ez hau gaina ez dia pozoitzen. Bi hauek. Era ultimoa da, horre ura ere ditzen da. Aquí no, ¿ves? Intenta antorcha y luego bien hecha. Ez dakit. Vale, piedra soizeosa. Mimikoa. Hostia. Banekin mimikoa zala, gilipollas moduan atakatu indiot. Eta tragatu indau. Bere atake berezia indit. Kasualitatea baita ere, lehenengotik. Atake hau egitea, baina bueno. Bera jetxiko naiz. Hostia. Salto egin. Hendik ezin dut inbokatu egia. Parea golpearrak ematen dizkiot.
Eske, nik egiten ditut. Zehatzuk. Aber, azaltzen da. Joder. Eskarragak ez autu ditut. Zortziak. Bueno, zortziak, seirak. Kontuz, hile ingo nautu. Ne ataka tuska. Ez. Joder, bakarra gaten zait. Bueno, bossa ustez ez dela, baina zaila zeakin. Ea bidekin, bi NPC-ekin posiblea aiatzea, ze iruditzen zait Rai Eltimidao ez dela iritsiko, lehenagotik desartuko dela. Otuz... Kontuz apartatu ingo naiz eta listo. Kendu paretik... Sí. Sí. What? Joder. Bestia parean zeulako. Arrain zainan behar naiz, porque endagun partean bia behar ditut. Zen izartut magoak atzen dut eskuinean, eta beste biak behan zein dezatela. Beste bea garbitu dezatela. Ez dakit apartatzen. Ezin bagu pasa, puskatu egin behar. A ber, parean aditut. Rai. Bueno. Hostia. Hala. Joder. Hase magia daukan arraik. Bo, magia, piromantzia bada. Vale. Enkargatu biaietaz. Bitartez bestia puleatukoet, baita lurrean da honare. Pasatzen. Ni hau da zentartatu. Piedra de sangre. Piedra de veneno, joder, zenbat harrien ez jasotzen. Hoi egitea arma gero bereziak egiteko. Hemen, akatu egin behar detzea. Hau ingoet. Erazotzen badia, bi hau ezartu ingo dira. Barrula, venga. Venga. Errai.
Hemen aurre. Jamotei? Mo bai, timido zehozeati da. Koño, eta mimikoa. Nuen joaz baina aukera galdu egiten dezula mimikoa. Ke putada. Bueno, ematen duna uste dala... Scarlet zer da pozoin duta. Ematen duna da, zeat, maskara bat bere burua. Ez, rai itzuli da. Eta hau segurenik Scarlet. Bale, pozoina pasa zaio. Oan zendatuka. Bai. Hogera bat, biztu ingo dugu. Baina bozera jongo ya, ze gaina ze hau daukau, Scarlet daukau, eta hain bufoia enbokatuko dut. Eta aina magia zondo nago. Osea, gran fletxa armak gastatuko ditut, lehenengo. Honek emate ditun gero objetua nahiko hona diala usteet. Bere zea bintzat, bai, mago asko ikusi diet. Bere erropa. Ale, bosa! Joder. Hostia, mira. Jarri zuek agroa behana. Venga, eman aurra. Bufoiak exageratu jotzen du. Zuak lepo afektatzen dio, nonbait. Nik ez diote zerrekentzen. A ber, amelek kenduzkera. Antzeko. Hortaz nahi abetu urrutian egon. Kontuz. Hemen, potzu ontara ezin gehiagun kanpora. Pozina dauta. Eta ustet, leheno erredugu, errota ez bezu erretzen. Bale, akatuta. Guztian dagoela pozoina edo lako zerbait. Eta, geski pasatzen zula, oso eski. Hamo, dia, ezkerrik asko. Hortaz, hemen gehiago ez da zer ez? Ez, 25.000 ima, Vale. Hor, bozea sartzen zenean, salto itea komenia. Hemen uste badala sekreturen bat, ez? Zonatu egiten. Bale, hemen igo gailua dago. Torreon de hierroa juteko. Ez dago sekretu. Bueno, zipintzezen? Imposible, torreon de hierro. Zaila da, egia esan, asko jotzen dutene hor, zeak. Boen pixkat itxoin berko dugu. Nahi nuen letzu eta igoia gora juntzai guta. Baina bai, goikoaz nahiko zaila, eskerrak zea dagon. Ni bilen NPC-a nahiko aziran dagon, hortaz. Ze uste bentzetare etxuizaz euskala, gero ez behuzka, eharra egin dugu, baina, bueno. Bueno, pasatzen nahi, azken finean boss hau pasatu beharra daun boss bada. Bale, badatorri gailua. Hemen. Bueno, torreón de hierro fundido. Aurreko gameplayan hainbeste kostatu zitzaitena. Hainbeste mora pasatu nuna.
Aberroain zemoz moldatzen naizen magiak ez dakit pertsona amengoan dauden nahi nola afektatuko jen magiak. Gutxi egiten badie, toke oso zaila, ze katanakin daude behaiek, azkarra atakatzen dute. Beldur pixkat ematu. Ez. Horatzen zeate ez, ikustu zenutena, Tarreon de Hierro. Hogera, hemen. Hor dago zerbait hartzeko baina ez du merezi, ustet. Eta NPC-an agun baino lehenegotik. Maiula jongo ja. Egia esan, zona oso bat saltatu dut. Zona ez bi zona oso saltatu ditut. Ona etortzeko. Eta berez bi haiek lehenagotik emertzen. Bi zona... Eutxoen, Bi zona eta boss... daude jolasean lau boss final... lau boss... Ezaten diena, lau boss eta ero daude bakoitza dauka hogera primigenia bat. Eta lauetatik bat ez duen... Bastakit bat ere akatu duten, baina... Lehenen amentzat... Ohandik ez detakatu. Dala da la pekadora. Eta la pekadora eta gero etorri bertzea berrez ona. Así que berez, oan nivela hartzen maet arajun eta erreza, bueno, enbeste ez litzaia dake kostatu behar, baina bueno. Hortaz, irurra nora euskat, bale? Bizitza pixkat, eta inteligentzia full. Berrogeira iritsi bergeta. Vale, guazen. Oin zona hau da PvP-koa, así que posible da jendeak inbaditzea. Lehenengo bi NPC-ek inbaditzen digute hemen, beraz. Buf. Pixkat alde hortatik aziratean kostatuko zailo. Lehenengo hau dator. Bueno, desente kentzeiet, Estamina ego berdet, ze magiakin kontuatzen naiz. Lepo jateitela. Markak. Eta ipiniko ez dakizein. Bez. Ez grumista. Eta gero beste batek, gaina, oendik. Bueno. Espata hori zea da. Pertsonaia hau zeakoa da. Nola da? Hemen sartutakoa. Eskolar hor de Firsten. Ze arma hori da DLC batekoa. Ustez behintzat, Pertsonaia dala sartutakoa. Arma seguru dala. DLC-koa, ze estiratu egiten da. Distantzia dauka, baina gero estiratu egiten da. Eta goratzen ez desente gainea. Desente hona zala. Lehenengo DLC-koa izala izkea. Vale, distantzia gehiago hartu berdet. Zetiapea. Baina ikusten nola estiratzen den.
Vale, beste pare bat golpe. Vale. Estokiak. Zibilin nintzanean. Bakatzen. Eta bain da, berdinean beste inbazio bat. Eta uste bigarren hau gaina ointiz zailagoa zala lehen. Irekin goetatea. Baina... Kampan euliko nahi ze, bakit inbazioa zegoela. Ez baina oso konfundituta. Bueno, ez baina inbaditzen momentuz. Bala, hemen dator bat. Eba. Eta hemen dago, NPC-a nik esaten. Zertako da, quemar incienso. Bale, intzientzoa erabilita atributuak adioz hone berroi eskatzen ditu ez, jetxin ditzaket. Vale. Bale, incienso de bobalikon daue. Utzingo den momentez, igual gero komenizei beste batekin erabiltzea. Hauek erabiltzen dituzte magoak asko. Bufoiena. Bale, hori etxe interesatzen. Amendik ere ez. Fletxa alma baukat. Gran fletxa alma baukat. Fletxa alma pesada ez daukat. Tainera erabilea izango nuke. 2000? Venga, gaina eta bat erabilea dauzka. Gran fletxa de alma pesada. Ostia, hain diga handiagoa. Controlar caída. Hau zer da ordea mago? Baina fedeare eskatu iten du honek. Maleficio. Eta hau tormenta oskura. Fedeare pixkat igotzen hasi horko dugu, Ze gero badago kurar oso ondo tortzen dana. Bale, ba. Bi erosita. Bi magia berri. Oain pentsatu berko etzen jarri potentea. Zeuruen zengo ditut. Bi suabea jarri, asko maten dituztelako. Zedia bat, 30, bestea 21 bat. Eta bestea potentea 10-rekoa. 10-rekoa boso momentu zeat gogorretako. Eta ranurak igotzen joan behar naiz, pila bat. Etxizo pila teukitzeko. Hortaz, jarrikoet. Haukendukoet, hemen jarri 21 batekoa, eta hemen 10-rekoa. Hemen probatzen goitu eta gara nola dian. Fletxa de alma pesada, a ver. Hemen. Bueno. Leheno lau behar nituen da, ia hiru behar ditut. Akatzeko dagoetako bat. Ez dago izki. Bastoio behago batekin. Ez dakit alare bastoien hartan besteko diferentzia goten da.
Dauen gran fletxa dau, 10-ekoa, potenteena guztietatik. Bikin. Ah, ez, igual biki ez. Hostia, katzen hau. Inteligentzia ez aprendizaje igo berdet, azkarra botatzeko etxizoak. Ze motelegi botatzea ditut. Eta behiratu berdet. Bale, zazpia duzkat. Tero bat hori erabilikot. Irumina eta sortzireun. Ez dit emango nivel bateako. Zeurenik. Hortaz zengo dugu. Zona utzi ingo dugu momentuz. Zeia irutzen zeta pixka zaila dala. Hortaz zengo dugu. Maiolara itzuli. Erosizeak. Garko objektiboa egin dugu. Naukan, pozoinan tokia pasatu. Eta mago honetara iritsi. Punto. Objektiboa pasatu dugu. Horain nengo duguna da. Erosi... Jo, ertengo dit. Gema dibidak erosi, eta jun zona berez lehenago pasatuta auki nuen harta. Vale. Hortaz, milagro ontako 12 berda fedea. Eta nizen daukat? 4 daukat, bale. Baina hori geroago hasiko nahiz igotzen. Oendik ez, oendik berditut. Bat aprendizaje igo berdet. Eta bideiatu berdet. Ona. Behiratzen nahet, segundu batean. Ranura nola irikitzen dira, zenbat aprendizaje zenbat daula. Ar zenbatetik behin. A ver... Aprendizaje... Ranurak 10, 12, 14, guztiat 14an gaude. Ego 16an gaude. Itxoen, baina hau Dark Souls lehenengo joa da. Claro. Ni bai ba. A ver... Ez du, inon ipintzen. Bueno, behituko beste momentuetan. Taz. Haukin jungo geha momentuz. Bai, hori utziko etor. Eta hau zer da, NPC bat? Ez, pertsona da, azik pertsona ez ditugu inbokatuko. Ze badakizuten nahi dutela inor inbokatu gabe pasatu. Ahora bai. Cagüen. Hortaz, gero hau piztu egin behar dut. Boitxoen. Pentsatzen espatak bi golpe sakatzitut. Bez izan dizuen, nivelez oso altu nabil bere zona honetarako ze. Hor utzi gendun, jungine beste zona oso bat pasatu dugu.
Eta baina hona itzultzean, ba, hoxe, nivelez oso altu gabiltzen. Eta gero, Torreonea juten gehanean, zeurenek nahiko goitik ibiliko naizera nivelez. Ezin dek... Ai. Hauek, eskasena, momentuz. Ia osoik akatzeitut. Ba, osoik. Oso erraz akatzeitut, bi golpez. Goratzen naiz aurreko partidan honean torren nintzenean, orduan, ari nintzala build bat egiten fizikoko, atake fizikorako, eta bi golpe sakatu behar nitula baita, hauek. Beraz, imaginatuta hain gaina, hain atributo nagusia magia da, beraz. Vale. Junbarko nitzakena da, pizten. Oain ja eskudoak kendu, hemen ez dago beharrik eta... Antortxa nun? Egoten da, hemen jarri lehizka hortaz antortxa? Ez... Hortaz antortxa? Inventarean enten da baina... Odana gaztatu ditut. Ez ezinezkoa. Ze pila bat nauzkan da. Koño, hau ez dauka jantzitala. Nahi gabe erantziko nun. Koño, eta hortaz antortxa nun azaltzen dira. Oso itxuna. O antortxa geratu naiz, baina raro izango litzateke antortxarik ez izatea. Bueno, berentze. Ahora jarraituko dugu. Ja, oso irakatzen. Iruditzen zait ez zaitela enbeste kostako zena. Vale, hau NPC-a da. Arko korto, vale. Arku bat. Airatu behar dut. Vale, arko berdina da. Jo, DLC-a jarrita... Gaia honek sendatu egiten zuen egia. DLC-a jarri zutenetik, zea? Armak hainbeste ez diela estropeatzen, jo. Kriston gozada da. Zeleno nazkantea zan. Eta uste, aurreko seria egiten hasi nintzenean, parte bat era zarrean egin genula. Ez diate zer ekentzen. Leheno kentzen gogoratzen naiz, zean? Ko partida hartan, pertsona... Hostia. Hostia.
Ez usta maditena zerbait elektrikoa entzun duanean, pentsait. NPC, ego, aurkarin bat elektrikoa. Joder. Hau de gabe, arma elektrikoak inda tipua. Hola edo zein, Venga. Ez que kasi zona ontako magia gabere pasatu alizan nuke. Toma. Oso errez pasako dugu zona. Baina, bueno, hobe. Lucatil de mirra. What is it? I don't know. Things are better. Normally, people keep. They say Dranley, and so I. What is it? Well, I can't. Don't have. Well, I can't. Don't have. Gero horre lagundu iten digu zen. Borrokatan. Hemen hau da. Efija humana 3. Perfecto. Hauek leheno pila kentzen zidaten, ez da bestiate kentzen. Horiek. Gaina zendatu, posik erabil beharrez. Bera, hasi ganetik, desente aurratu dugu, eta ez dut gemaik ibili, ez pozioi, ez zerra. Gaina NPC honek zendatu egiten hau, GG. Hau pixka kendu egiten. Txakurrak erazo inditela. Ei. Milagro horren gertuan bertzea zeiteko. Gezurra da, baina. Zendatzeko. Bale. Itzuli inda, bereziala. Bagarrik errez egiten dut, hori gabe. Bagarrik bain, pena zendatzeana da. Hain ere. Etxoin. Ah, bale. Amendik gora igo geha, bai ez? Oina hemen daude bitxo batzuk. Hola, hankal luze batzuk. Magia. Ba, errezak jatzen. Ta magia eskasen nahi ziltzen, Aia, toki hori aztu zaituztet. Oh? Horra julezket, ez? Bai, behetik. Gauen. Behetik jungo naiz, bai. Barra zer dan? NPC-a ez, ez? Ez. Boitxon. Ez, tipoa da. Tipoa ez detin bogatuko. Horiek ez dait polborana ez oteia. Martxagurrak kontuatzen dian. Ez hau olioa da. Konboa india, batekin atazkatu naiz da punta. Please. Ütezet ezetz? Brau, emango da azpare geroago badalako. Laguntza. Ostia, gaina, hemen ez aldago iluminatu beharra guztia. Bere barkoa etortzeko. Hori ingoet guztia garbitzen detenean, orduan hasiko naiz iluminatzen.
Astuna da, Venga ya. Epa. Dios. Vale, honei ez dio. Vale, hemen dago. Armagia sendatzeko ana. Eito. Vale. Hori. Albanean jarri. Pasa. Venga. Muebleakin arazoa zituen baitikunak. Zenbait gauza daude ja paso egin dezakegu. Fizikoki nik gehiago kentzatet beraldi. Hau egin berkot, apurtu. Hemen txarrena dauda, dana batera etortzen zaizula. Vale. Txakurra desente kentzen dute, Oso ahula dia. Baina dian... Hori da, braldi. Abren daiko alperkako azala ustet. Luz delante. Beste apoiatuta zeitzezun maia puskatuta. Magia hori zeu guapoa da. Gertu dauzkatzunean esplotatzen. Bale, hemen gehiago zerrez. Zer da hemen. Aizkolari zeurunez, ez du merezi behitzeare ze ezingo erabilita. Kontuz. Simitarra. Arko marino. Arko honeta zen ez goratzen. Hobeagoa. Baina pixutzuagoa. Bueno. Hala hau bestaetik egiten zan, eta teporrek gauza zartu zituen gogoratzen ez. Joder.
Eta gema bat. Hor oso gaizki indet. Dana garbitu berdetazik. Konboa sartzen dutenean, hauek nahiko arriskutza dira. Behai asko kentzen diet, baina nahi ere bai. Batipak konbo hori egiten dutenean. Golpe batera utzi, magiakin, zafota. Guazen behikoiko bitxo hauek egitea. Pues. Geman jarriko ditut, nahi hot. Ez duzak, gorda izan. Ikusten dizutene, zeltasuna handi gabe. Emitir fuerza. Baina hori, ustet milagro bat ala, ez dela hechizo bat. Bai, fedea behar da. Baina hau da, lenotipo horrek zaukana bezala ustet. Ez dakit irekin behar da. Ez, asko zautu. Hore egitea. Batez, bi daude. Horre atzea, buskanaka. Golpeak ina desente ematen dut. Golpeak izan eta espatakin. Apurtzea da estokea. Polvo reparación badaukat. Bat erabiliko. Vale, hemen ez. Cuidado con trampa, vale. Trampa bat izangoa. Hortaz, korrikain. Vale, honak ez dago ezarre, trampain. Timoskeatu izan hau, hueko honek. Vale, horta ez, lehenko joan behar genuen amendik igo. Kontuz, gaina ia bera ere naiz. Era zema jende da honik da, gora biatu, jakin gabe, atazkatuta.
Hemen kanpaia jotzen dut. Hau ez dago piztu beharrik, Ematen du bat horrela. Ez dago piztu beharrik argiak. Bale, bat hor barkua. Intenta combate a distancia. Vale, batek ikusi nau. Emarrojekin ustez, bizitza pixka galde egiten dezula, baino anillo daukaten ez bizitza errekuperatzeko horrek konpentsatu egiten dula. Hortaz ba. Pareta hortan ere ez. Hemen ez da sekretu. Eta ireki. Komboa sartu dit, kamen. Jendea honea etortzen dala ematen du. Kontu za. Ataskatu inda. Vale, bat gutxien ez hola ditea. Bestea. Pozoinak inilkoa. Eskudo. Paret hau faltsua da. Ta atzean zea dago. Nola da. Geko bat, fijatu, Skar. Coño, tontoa nahiteatik. Dispartu baneon. Joder. Tontoa nahiteatik. Dispartu baneon. Hilda zegoen. Anio soldatu real, aberzeitu. Aumenta la carga máxima, guriz digori importa. Ze magoan builda beti nahiko zea izaten da. Ez que ez dauke pozoina. Ez dauke pozoina kontrako ezer. Hori puzkatzen badet. Bomba botako dauzkat, así que bomba botako eta fuera. Total gero gehiago ez ditu ia inoiz ibiltzen. Hala. Oan kendu ingoitut. Bueno, mariposan llamas batzutan nahiko utilak izaten diana. Eta jarraitu ingo dugu. Hemendik uste juten gehala tipoa zehon tokira, NPC-a. Lehenengo hau daukaula. Golpe bat ezakatu dugu.
Behaiek erasotzen nahi baia, defentsa jetxita dukitzen dute eta golpe batez ja, akatzen du. Who are you? I. Gavla. Gavla. What? Vale. What Gavla? Bender, gauza saldu ditzazkegu. Ez diote zer ez salduko, baina, bueno. Aumenta la estabilidad. Hor igual ondo etorko litzeak ze... Leheno esan detena, estabilidad. Zenbait tokitan atakatzen zidaten da kostatu egiten ziten reakzionatzea, baina, bueno. 5.000 tipazo. Atea birekiko, gero gaina bakin nun egoten dan, así que... Eta geroa gore uste topatzen deulan baiten. Tipo... Bueno, zona hau ematen du, hasieratik bukaeraino, ze batekin, inberdeula. Hau da, hasierako antortxatik hasi, eta amaierako zeharaino. Hemen magoantzat, karo. Magoantzat da bat Torreon de Hierro eta bestea hemen dago. Horretik esaten dut, magoan Torreon de Hierro egotea oso berandu irutzen zitzaidala. Lehenagotik ez egotea, joder. Karo, hemen dago, egia, oin akorda naiz. Hemen etxe honen zerre. Hemen tipo hori. Katuta. Hau usteten NPC-a dala. Bai, Lucatiel de Mierra, bueno, Lucatiel de Mierrakin jungo ya, eta... Hemengo bossa heleno ez da zaila. Epa, diskuetu eman diot, espatan partez. Leheno ez da zaila, eta honekin ja ematen jozu hipoi bat, increíble. Derribar. Gero azkarra betortzeko, bosan. Zeon deskantzatu ingo du magia guztiak, berreskuratzeko. Eta tipo nahiz esaten. Eta bat zer da hon zeiteko? Erosteko. Very well. I am Carillion. No, do not be afraid. Gerlari batekin etortzen bazea, magia o inteligentzia igo gabe daukazuna, tiponek azopotek ez dizuita. Vale, comprar objetos. Bastón de hechicero, vale. Hau da, lehengo zea bezala. Lehengo, karo, logikoa da. Den da, magoentzat. Aumenta la defensa mágica. Dudari gabe. Resistentzia, edo defensa magikoa. Meh. Amen. Espero hau maiula ebar jutean. Zeuren juningoa. Bai, hau baino ezka juningoa. Eta baina gero hauek infinito eukiko ditu, seguru no. Magia, flecha de alma, gran flecha, baukat. Onda de choque. Ondo dago akorralatzen zaituzteneako, pum, erabili. Eta... Separetu intentzea. Ráfaga de lanza de almas. Arma mágica. Eta anhelo. Hau erozinguet, arma magikotzea. Haure bai, komen zait. Eta... Haure ez, hostia. Haure, magia guztia erozik ditut. Young pupil, Ai, do you see ranela piromantziako... forces of magic and souls? It is a pity. I suspect that I may even conjure up new spells here. Hone entzun inberde, porque inoiz ez dut entzun da hitzetan. Sorcery is yet a mystery, even to me. Let us mature together, young pupil. Use scrolls to unleash the power of sorceries. But the power of each scroll is reliant on that of its owner.
The untrained cannot wield a scroll to its proper potential. Never forget, young people, there are no shortcuts to mastery. The forces of magic and souls lie dormant in this land. It is a fitting place to hone my sorceries. I suspect that I may even sorcery. Use scroll, but the power, the untrained, never. Vale. The forces, sorcery. One day my teachings will save you. Vale, hortaz. Espero hau tipa maiulara itzuriko dela. Logikoa nahi izango litzateke, ez? Bera non da kabroi hau. Boom! Xereun da piko. Ba, bueno, guazen oeran deskantzatzea. Eta bueltatu ingo gara, bosa hoitea. Bueno, lehenko geran deskantzatu eta bituko ditugu etxizo berriak nola funtzionatzen duten. Ez da izati behiratzen duten bakit eta hor NPC-a ez dara. Ez, viajar. Aber hortaz. Momentuz kentzen ditut hauek. Eta jarriko ditut berriak zian. Hau ezin dut erabili. Baina jarri lehizket. Onda de txoke. Eta hau. Eta ero bestea zen arma inbuitzeko eta bestea anelo. Lanza de alma. Ez daki, bale. Ez. Aztu. Eta honen egiten du arma inbuitu enten du magian. Eta hartara armak gehiago kentzen du. Hortaz, onda de txoke. Bale, ba. Guk ez da ikusten berez, zengo, bum, onda etxoki bat ingo. Eta rafaga. Mugo, polita. Arma magika eta bira, arma. Ai. Bale. Oain, arma normal dago. Eta arma kentzeu, da berro eta behatzi, gehiago eta mabost. Eta hori bakarrik, ze gehiago ez dauka zeik. Nola da, gehikuntzek, baina inbuitzen badeu. Hau igual bosonen aurka mangoet, ez dakit. Merezi duen ematea. Egun da berrota behatzi gehiago eta maoz, eta zetik ez da saltzen. Hemen ez da saltzen, Dark Souls batean uste eta saldo egiten zala. Ez, egin bertzen. Beira, baina ikusiko dugu. Normal. Eta usatik zintet erabili. Bueno, asko eskatzen durako. Ez. Arku normala eta fuera. Beira, a ber. Tipo hau. Tipo hartuko dugu beti. Probatako. Eunda 72 eta 300 arte. Vale. Deskantzatu ingo, erasotzen nahi dala atakatu jot, Hori garrantzitsua da. Bale, respawna indu berriz, eta jun ingo beha, behiratzea. Baina, inbuitzen dut. Egun da 72 izan, ez? Jo, haze memoria daukatena. Venga. Iruro berreun da meretzi. Hortaz emango ditut, bi magianak, potenteak, ze bosa bakarrik eitea da. Kasi. Hortaz emango ditut, bi magia potente eta arma inbuitzekoa. Eta lehena jarrikoet arma inbuitzekoa. Hau ez teuporatu, anelo hau. Eta hau ezin dut erabili ez? Ez ezin dut. Eta piromantziare ezin dut erabili. Zea falta zaitelako. Hau probatuko du. Nola funtzionatzen? Taula abisa zeite ditu. Horra juten dia, aurkariak.
dana jarriko aurkari jarriko litzezke hola, horra atakatzea nahi. Entretenitu ditu. Hori ondo da. Eta zuarta atzetik junda atakatzen diezu. Hortaz, gero jarriko ditut. Hogeta batekoa eta 10-rekoa. Vale. Eta hauekin, listo. Hale, bagoazen. Bueno, lehenengo hau bakatuko dut. Gaina NPC honek deitu izaket. Jode. Vale. A lo tonto ez duz bat. Gaztatut. Ai, ez nuen egin behar honez zendatu iten auta. Bueno, gehatzen zaitena, arbeak ez natzen. Saluda ingoit, eta berrez zendatzen da. Venga, hor. Hori inber nuen leheno. Hori da, magia hori. Zeana. Nola da. Tximiztena. Eta ero da gaina bat, oraindik potenteagoa dana. Ikusgarria da. Nik aurrekoan ikusi nuen. Streaming batean da, puf. Lukatel de Mirra. Zeuren ez hau, Bradley ez da bossera sartuko. Denatik. Armagia egiten du, bai? Ba, perfecto. Guazen bossea. Sin sentido, bai? Era zeiteako akaten dut. Tamen kontu utxi da, hortiz hartu bertzea, ate bertatik jetxi. Eta bosa. Lehenengo aldiz. Urrungo stokian olako pila bat ikusiko ditugu. Gema de vida bat. Ai, jode, beti azte ze tipo honek zenbatu egiten hau. Joien ematen dute kofrak hartzekoa diola. Vale, bossea hortiz hartzen zea. Txikitu. Potentena jarriko ditut. Eta guazen barro. Centinela flexible. Asko ez dio kendu zen. Baina, bueno. Hiruron artea ematen dio paliza bat flipatik. Ez.
Era, tankeatzen behaiek eta ni. Horretik ditan. Ez da arma zertako zein duten. Enbuitu de. Beharrizko eretzen. Hor armakin zenbakentzen dioten. Bueno, magiakin handi. Easy. Ez dago zer hartzeko, ez? Ea motei. Vale. Kofre bat. Llama de piromancia, bola de fuego, vale. Ja, piromantziana, baukau. Eta hoen tipoa nahun berko genuke berez magoana. Hemen jarrikot hori? Hemen jarrikot. Piromantziana. Eta etxizoa bola de fuego hartu dut, ez? Baina uste banaukala hori lehenautik, ez? Az, kombustio naukan. Bueno, itzuli gaitezke, gero zen momentutan ona. Ez da behiratu rein maiula jun aldan, tipoa. Egia esan. Bueno, barkoak injun iten geha, beste toki batera. A ver, nola da? Castillo del Nadie o... Fortaleza del Nadie. Uste dala, oainko zen tokia. Han fondoan ikusten za, erekin. Hemen hartu nuen sustua lehenu aldiz hola etorren izen da. Oste, zen berrez salto? Ez, tapa da. Benetan jendea hilindala. What the fuck? Ah, hauekin. Han jungo da, toki batea. Ola, eskaira luze atzu da den. Eta ezkerretako zelda batean, zelda daude, bidean. Ezkerreko zelda batean dago, hogera. Eta hor utziko dugu, ze lau orduta guaz, gaurre. Ireki. Beira eskaira horti dia. Hemendik ezerrez. Vale, gema de vida radiante. Gema de vida radiante horiek utziko ditugu geroako. Igu gaioa behera, txala, erorita. Ni batzutan tontoki hiltzen ez, baina jode, jendeak batzutan superatu egiten da. Fruta común. Tokian izena aztu ze, behiratzea. Bueno, hogera hemen dago, ezkerren. Eta gehiago zago zara. Bau durrengo zona. Eta honen behera jun
eta eroan aurrera jutezea, eta dago, lehenengo lau boss printzipaloitako bat dago. Dala, la picadora. Eta bueno, hemen utziko dugu, oantxe jongo naiz hogera hortara. Bueno, maiula jongo naiz, ze demontra. Eta ikusiko dugu haber, ze nivel igotzen ditun. Zeuren zaukaratuko igotzeko zea, aprendizaje, zeoen bai komeni zait. A ver, oingo tokian nola izena du, fortaleza perdida. Laugarren etxizua eukitzea du, bost eukitzea, eta batipat abiadura etxizua nago. Seek, lest Vale, ez daukat. Behiratu erdet erretzeko bat daukantzek. Hortaz aprendizaje. Emeretzi arte zerrez. Igual fedea igo berda. Ez. Baina abiadura asko askartzen da. Ez dakiz ego. Fuego baita pixka. Alaxe, inteligentzia. Ze berroik hori ikustean eta. Eta ez dakit beste tipo ura etorriko zen, Amen. Eran ondo. Let us. The forces of magic, it is Gauza berdina esaten zaitzen dugu. Semilla de fuego behar ditut hobetzeko hau. Vale. Igual zakero zidor nitun. Nivel bat gutxiago igo eta ambar beste zea hori. Hierba de ambar. Eta, hori. Eraztunetatik hau da estamina igotzeko, hau da bizitza igotzeko pixkat. Hau, igual zentzu asko ez dauka. Limita la reducción de PS si te conviertas en hueco. Azken aldian batepa gizaki forma nabil, así que momentuz ez dauka zentzu handirik. Hortaz, ona izan litzateke ibiltzea. Hau ez, hau ere ez, hau. A ver. Rabiadura, eta bankentzen maet. Ba, nik ez dut bazko entzematen, izango du bere efektua. Ba, horrelez, gaurko zein dugu. Gaurko objektiba egin dugu eta gaina beste boss bat akatu dugu. Eta, bueno, hemen zaitze du gure magoakin. Eskerrik asko horretatik, ea bihar zeitzea daukaten. Eta, egongo, ja. Hale, aio.